Batzuetan ez da erraza hitzekin nola sentitzen naizen esatea. Orduan, sentimenduen txokora joaten naiz, eta marrazkia egiten dut. Barruko tristurak, pozak, amorrua. Denak marraztu daitezke sentimenduen hortzadarrean. Eta lagunei erakutsi. Zer gertatu zait? Zer sentitzen dut? Zer behar dut? Zer eskatzen dizuet? Ufa, orain hobeto sentitzen naiz. Ai, triste nago, haserre